Kopresin etxetresna osagaien fabrikatzea gara, liderrak gure arloan mundu mailan eta guztira 8 herrialdetan gaude kokatuta. Gure bezeroak ere ezaguna dira, etxetresna fabrikatzea ezagunak eta guztira 1500 langile gara talde mailan. Egia esan, Kopresi duela 40 urte hasi zen lehenik eta euskeran lanean, hasieran borondatez, baina 1989an ja euskara plana jaio zen. Bertan ja ildo estrategikoak, landu ziren, politika, misioa eta hori egiten du egunerokotasunean, eguneko jardueran euskara lantzea Kopresi barruan. Lantaldeetan eta gero ekimen berezietan baita ere, euskaraldiak, korrika eta horrelako ekimenak egunerokotasunean presente egoten, ez? Oso esperientzia ona, urte asko goiaz elkarlanean, MUkin eta Miguel Altunarekin, eta uste dugu gure modua dela ingurugiroa komunitateei laguntzeko, ez? Azkenean inbertsio esfortzu handia egiten da euskeraz ikasteko eta gure modua da ikasleak lan mundua salto egiten dutenean euskeraz jarraitzeko aukera edukitzea. Baita gure hizkuntza eta kultura bultzatzeko modua eta gu handiak izan arren halako gertutasuna eskaintzea, ez? Oso pozik gaude Kopresin dualekin kontatzea. Nahi duguna da euren lehen esperientzia industri fabrika mailan ahalik eta hoberena izatea. Eta espero dugu urte askotan zehar eurekin kontatzea. Eta horrela etorkizuneko Euskal Herriko kooperatiba eta industriak ahalik eta sendoen izan daitezen.